Ongi etorri beste bideo batera. Haure, plato fanaiana, non zuriak berdinketa lortu egin behar duen. Hau, agian gehien gustatu zaidana izango da. Zergatik, ematen duelako ezin dela. Peoiak koratuko du urrengo mugimenduan, eta ezin da zer jarri bidean. Beraz, nolabait lehenengo mugimendua erraza da, H7. Mugimendu bakarra da erregea H8, alfilak izazpita gero erregea H7. Orain ikusi behar dugu zer egin behar den gazteluaren erasoak egiteko. Baina txuriak ematen du ez dakala mugimenduena. Alfilak ezin duelako H bat kontrolatu. Da mugimendua berdintzeko, alfila A bat mugimendu bakarra. Hain bi aukera ditu beltzak, atzera jutea, erregeak H8, baina gazteluak G7 eta gero, pioia galduko da. Erregea F8, gaztelua H7, edo erregea H8, gazteluak ebi. Beraz, hemen, alfila A bat eta gero jake, gora joan behar da. Eta berdin dio nola bait nora, egez erregea H6, gaztelua C6 jake, eta gero gora ere jun behar delako. Atzera junezkeo, emango genioke zerasin berriro eta leheneko aldaera berdinean egongo gineak. Errege betzak ekitu egin behar dio gaztelu zuriari H8 bera jute. Beraz, erregea H5. Eta orain berriro magia etor. Erregea B2. Ikusiko dugu aldaera nagusia bizkak erogo, zikatatzen dan pila koratzen baldin bada, kur dezagun alfilera. Zago interesgarria da. Gaztelua E bat, koruazioak egituz, noski oren koratzen baldin bada, H bat ama, gaztelua H bat, alfila H bat, eta gero, amaiera hau berduta dago, berriki gelau, ia ebost, baina interesgarriagoa da, zikatatzen den orain, koratzen ez baldin bada. Erregea gaztelua C bat eta gero, erregea G4. Orain, zuriak erregea B jolastu egin behar du, alfila mugitu ahal izateko, eta beltzak beste pili bat irabazteko. Erregea F4, alfila D4, erregea G3, baina hau bertinduta dago, zuriak denbora nahiko dakalako, pioi beltzak A5 B4 piol beltzak jateko. Ia B6, F4, alfila A5, F3, alfila B4. Da hau berdinduta dago. Zuriak emango ditu alfila eta gaztelua, pioien truke, eta hori berdinduta egongo. Noski, erregea B2 eta gero alfila B2 berdinduta dago, ez alfila janez, baizik eta gaztelua H8, eta hurrengo mugimenduan H8 bera mugituko da gaztelua. Ez gertatzen da, erregea B2 eta gero, koratzen baldin bada. Eta hori berdin dio, dama edo gaztelua den. Dama baldin bada, jake, o jakez dama, gaztelua H6, jake, mugimendu bakarra errege H6, eta hau, errege itota. Noski, H bat gaztelua, gauza berdina egiten du. Zermenko piezak bakarrik, alfila babesten. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera.